Egun on guzti hori. Bueno. Gaurkoan ekartzen dizuedan jokoa berria da, vale? Gratis daukazue Steamen, bai? Beraz, lehengo aldiz da ikutze detena joku hau, bai? Ikusiko dugu aber zer dakartzan, I agree, I very well, Manuel. Vale. Aber zelakoa den jokoa. Esaten dute oso ondo dagoela, vale? Baina, gu oin probatu egingo dugu. Ontxe bertan instalatu dut, eta probatu egingo dugu. Ikusiko dugu zer den jokoa. Enzi, batalla bat modukoa da, eta ez dakit berez. Zela jolasten da. Good. Welcome to One Lander. First, let's learn controls and play. Okay. Hau naiz ni? Vale, deck. Set deck. Vale, play. Vale, guazen ikustera. Itxura politxa dauka, biztaz. Next tip. Can control. Bai, command maker. Bueno, hau jolasten hasiko. Vale. Nahiko Saratia soinua daukat pixkat. Zute dut. Ataskauta moduan, ataskauta. A ver, txoin Zeu gaizki dago. Soinua eta ez da ondo. Vale, kontrolak eta dauzkat. Baina Saratak dare pixkat. Vale, txoin. Jokutik urtengo naiz momentu baten, vale? Zemuten dago gelditzu dala soinua ataskauta. Del todo gainera. Ose gelditzu jaz soinua ataskauta. Neri. Oin junda. Vale, oin junda, vale. Oin ondo entzuten da. A ber, A ber, berri zemango jat, eta a ber zela azten dan. Eta igual intrua eta danez, estetikus intrua. Directamente manin jat botoia eta... Play on. Vale. Hau ez dugu ikusi lehen, Ondo entzuten da, principios. Vale, dauko un mago bat, guerrero bat. Gerlaria, magua. Vale. Checking for data. Retrieving safe data. Vale, principios. Hemeteu nieblatxo moduko badaukala. Ez? Ez da pantalla dan, konfigurazioa dan, lehengo partida lako dan. Ero nire pantalla Nikola ikuste dut, zuek ez da gizela ikuste zuen. Vale, hau, oin da lehengo modua, baina oin musika entzune egiten da. Ez? Soinuakin zeuze da. Welcome to time to learn the basic. Bai, Saratia zeuze dauka. Zuek berdin entzute zuen. Bueno, segiduko eta aurrera eta berse hostixa. Vale, eta gero soinuakin jolastuko. Gero soinuarekin jolastuko dugu. Ez da izaitzi daun Sarata hori, baina, bueno. Guazen, a ber. Vale, dauko B. Ez da izan, Red the Bloop. Ez dakit. Q. Podere bat, R. Zeu zarra erua da. Vale. Eta E bat.
Vale, atake bortitza ematea dala. Vale, txoin, Control, support. Play support, report player, no. Play support, no. Options, sound. Graphics, hau gaizki dago. Vale, baina beto ikusten da, borde with mode, sound, controller, mouse and keyboard, game. Hau gero aldatuko dugu, hau dana toperan eustez ez dago problemai jartzeko. Resolution, monitor, vale, hau monitor dago. VSync, limited, máximo. A ver. Máximo. Baina soinua gaizki entzuten da, Musika bai, baina... Enemy has appeared. Your weapon defense. Vale. Hau erresa, movimendua, klikakin ondo, blokeatzeko. Blokeatzen baduzu, mina itxagatzu ordu. Ah. Elin viaja, Nicola. Defend enemies. Guarden. Eta ze, oinxe. Ze gehiago. Uaa! Hostixaki. Hor F agertu da nien. Vale, a ver. Hori ez dakizetako dan, tajo cruzado. Vale. Zaratia molestatzen niri, Ez da izain deten, baina kombo politxein den. Epa, Hala, tiro kai. Hala, metralleta, Hala, que guapo. Hori nela una, no sé. Zaratia ez gustatzen, ez da izaitxe gelditxu da nor tontotuta musik. Soinua. Vale, hau dartaide eta moduan. Reskatau izaike bestia. Baina zaratia, soinua eta gaizki dabil, Vale, ruletakin aldatze dut arma. Bai tiro nena, bai eskutua eta orduan oin goi aurrera. Shiftekin korrika itxezu. Vale, eta un mapa batera heltzen gala. Eta dorre bada. Vale, un MMO bat moduan. B itxen bat, dorria ikoten jat. Square. Hau.
Bizar zuri. Teleport. Ondo. Eta oin? Excellent. Enemy Towler Neutral Power. Oindorri aportu, baina tiroka hasiko da torri ala ez. Oin neri haitxot, bihurtzet. Efektuak dare gaizki. Soinua eta ondo, baina efektuak gaizki dare. Hala, eta ordon. B. Change your character. Vale, bekin salbatze detenak aldatu neike. Okay. Go to where the materials of battery RAM. A ver, battery RAM. Vale, eta hau. Vale. Build the battery RAM. Vale. Iepa, ni noki. Vale. Eta oin? Bomba! Berriz. Vale, apurtuta gaztelura barrura. Vale. Vale, eta oin? Horra gora iko nahi, ez? A ver, itxura politxa doke, benetan, Vale, oin, gaztelura. Baina hau da, bitxo bari, claro. Ba, musika... Eman minitxe hosta, bizitzien nire okatamen behian. Ya está. Buah, chaval, soinua da... Oso txarra, Espero de bakarrik tutoriala da izati hola, Bestela jokuak enduko dut, Bez, hemen ez da osarata hori? Hore, characters. Ni daukat bi. Daukat hau. Eta bestias. Txarna erderaz ez da hori. Vale, back. Weapon, basic equipment. Vale, hemen ekipua eta lortzen da. Crate. Sortu ineke bat. Epa, hau ez. Ez nahi hau. Nahi de besta. Mierda! Kaikamo kordo, Biolako ez. Nahi dut bat, baina hau ez. Mierda! Rotate. Hainean beste bat. Vale, hemen inleike beste bat sartu. Play. Vale, gauza, soinua gaizki baldin badago, itxingo dute. Oso gaizki entzute zuen, Shop. Berde ez daukat. 1000 eta piku, ez daukat urrea. Hau supongo diruakin erosi beharko gauzak izango dira, eta 5000, ez da izak. Kosmetikuak, eta dauna hori erosi beharko da. Hau ze da. Ikusi hau bai erosi leike, eta hemen, sin mas, hau ezin da. Exclusive. Bueno, play. A ver, zelakoa da. Soinua gaizki baldin badago, kendu ingo dut.
no me apetece soinu, kriston soinu txarro horrekin ibiltzi. Vale. Basta izan deten. Soinua gaizki dabil. Ja, lehenengo hauzia. Blue Unicorn, Squad 5, Ginto yo. Birro, bot, supongo izango dira honek. Danak erdira jondi. Txeixate, probatzeko gabitza. Amen. Bost eskuadra dare. Ez da ni ze esan dou, zein ez, I'm your son. Bueno. Misión, yo que sé. Soinua ez jate ze gustatzen, Soinua da oso gaizki. Soinu problema dauzkat, ero zeus. Ze ez da normala. Captured at the catapult. Ok. Buah, soinua da una full de Estambul. Hola. Efectos de sonido. Buah. Itxinda eta ni hemen kanpun nao. Kaundio. Kaun? Ara jumbino. A ver. A ver. Orduan, hau da gure basietan, gure dorri. Enzi june eta etorri ingenk, ez da? Baina... Buah, isa hilda hai. Soinua da una full. Hori konpondu inbiot. Katapultia ya baukou konponduta orduan. Pumba. Venga, guazen. Dorria. Vale, gure dorre bihurtu dugu. Oso ondo. Eta ara jumbiga. Hil indoskue. Mira, Saratia da una full,
Baina hasi itxenga berriz. Zungaregu, hemen. Ipai. Vale. Guai, kepa. Batzuk barreska eta ez da izan, baina ni zarata benetan soinua dago como que es, Ez soinua, oso gaizki soinua. Main effects, menu, voice volumen. Vale. Apurtuta. Noelik hilindosku. Gandalfek hilindosku. Bere gaztelura sartu da, Ezin du binez ebe hemen. También ves. Buah, qué locura, Benetan, Gazteluen agertugunak. Ara jumuga. Han zeuse dauta. Overlord. Cataclysm. Erre daukou Cataclysm ez dakize. Horra guazen.
Eh? Zeitzik indozt hori. Ikusi duzue? Bota indozta pikutara? Zu bitxik. Zela indozku hori? Aia esenga gertu gehiagoa, Hiru aldiz, karo, hiru tipo dauzkat eta hiru aldiz hiltzen bostea, akabo. Ja, bukatu arte ezin da. Zema minutu falta dira. Bai, baina. Ni nahi da eta gertu berriz. Oin 5 minutu. Lehen hiru ezean. Hala, sí. Así que hemen ezin da ibili a lo loko. Nibiot batalla. Amen. Ah, hostia. Ahí lindo este. Sirius ez dakit ze hartu da. A ver. Venga. Ah, da Smash. Hola ez, baina hola da Smash. Vale, guazen. Hau kargauta, zela dakinik hau kargauta da. Arma. Ze hartu duzku, A ver, Ze hostixe da. Venga. Venga. Hau hartu biahu.
Pikutara. Vale, honek hildoz. A robot has happened. Daukou, gure mapan. Robota ahí. Robota gertu, dekamen erdi. Jui. Ufa. Eta robota zela hartu dabe. Eta robot hori? What happened? Ez da ikusten, tío. Ez dut ikusten. Boa, que ba, honek orduak sartu itxu hemen, Sortzi, saspi, sei. Boa, galdu indeu. Justo ontxe momentuan hartu delako, tío. Time up. Taminxe. Escape. Total valor, 3000 eta piku, ranking, 35 garrena. Hane azkena, ez da. First station. Ez naiz izan azkena. Pero malo. Item required. Bueno. Ba, printzipioz hau izan da lehen kontaktua joku honekin. Emut, ba, ber, ne ustez, hau da hartzia pixkat jolastia eta ikustia pixkat gauzia zela doian. Nik hemen, ez dakit, opzinotan, control mouse, sound graphics, soinuan gauzia, ez da gizela doian, ez da dito, jokuan erroria dan, ero ez, baina oso gaizki entzuten da. Ero nere gauza bat dan, baina bueno. Jokua, ez da git, amigo, erdera ez da bat. Vale, urte ningo naiz, eitxingoet, eta guztaba jatzue, komentau, vale? Youtubera igokoet, bakizu, emun suskribireri, eta kanpaiari emun, vale? Olako gauza probatzeko, eta komenta honek, probau bestia. Vale, venga. Así que, eskerrik asko, ta ondo segi, aio.